Kaixo, bueno, hau da probabilitatearen laugarren bideoa eta aurrekoetan ez dugu probabilitatea kalkulatu, bale? Definizioak eman ditugu, formulak ikusi ditugu, gogoratu Morganen legeak importanteak direnak, bale? Eta orain ja hasiko gara probabilitatea kalkulatzen, bale? Bueno, probabilitate simplea Laplacek kaleratu zuen, bale? Bien, orduan, zein da Laplacen erregela? Kalkulatzeko probabilitate bat egin behar dugu zatiketa eta behean jarri behar dugu aukera guztien kopurua eta goian A gertaeraren edo, prozeduraren aldeko aukera kopurua, bale? Orduan, hori erderaz da, casos favorables, zati, casos posibles, bale? Orduan, zeintzuk diren posibilitate guztiak jarriko dugu behean, aukera guztiak, eta aukera guztien aldekoak direnak bakarrik jarriko ditugu goian, bale? Bueno, adibide batean ulertuko duzue oso ondo, bale? Adibide hau ikusita ulertuko duzue, bale? Zer esaten du? Zorro baten 3 bola gorri, 5 berde eta 2 urdin daude. Zein da bola berde bat ateratzearen probabilitatea? Pues bale, oso erraza, bale? Probabilitatea izango da. Behean, zenbat bola dauzkat? Pues 3, 5 plus 2. 3 plus 5 plus 2. Eta hauek dira aukera guztiak, 10, ezta? Bale. Eta goian jarriko ditut aldekoak direnak, bale? Orduan, berde ateratzearen probabilitatea eskatzen badidate, goian izan behar ditut aldekoak direnak, hau dira, 5 berde, bale? Orduan, probabilitatea da 5 zati 10, simplifikatuta, 1 biren. Bale? Bien, orduan, jarriko dugu aldekoak direnak goian eta aukera guztiak behean, bale? Bien, probabilitatearen propietateak importanteak dira baita ere, bale? Orduan, orain konprobatuko dugu, bale? Importanteak direnako, bale? Bien, esaten du, gertaerek probabilitate berdinak ez dituztenean erabiltzen da. Propietateak honako hauek dira, bale? Hau importantea da, parkatu, azpimarratuko dut, bai, hartu behar dut, hau, bale. Zer esan nahi du honek? Bale, adibidez, dado bat botatzean, eskatzen badidate kalkulatzeko 7 baino gutxiago puntuazioa ateratzea, zein den probabilitate hori, probabilitate hori bat izango da. Hau da, 100 da probabilitatea, ze hau ziur da. Vale? Orduan, dado bat botatzean, ze aukerak dauzkat? Pues 1, 2, 3, 4, 5 eta 6 ateratzea. Eta horiek beti dira 7 baino gutxiagokoak. Vale? Orduan, hori 100 izango da probabilitatea. 1 izango da probabilitatea. Vale? Bien, bigarren kasua. Probabilitatea beti dago 0 eta 1 balorearen artean. Vale? Orduan, probabilitatea jarri behar dut dezimaletan, hamartarrak erabiliz, pues una probabilidad de 0,5, de 0,8, de 0,2. 0 bada probabilitatea, horrek esan nahi du ezinezkoa dela gertaera hori, bale? Orduan, hamartarrak erabili alditut neurtzeko, probabilitatea neurtu aldut baita ere zatikiarekin,
Orduan, 2 zati 3 probabilitatea bada, es una probabilidad de 0,66, ¿vale? Baina batzutan zatiki erabiltzen dugu. Eta gero, eunekoak erabiltzen ditugu, portzentaiak, ¿vale? Orduan, nik esaten badut adibidez probabilitatea 0,5 dela, pues hori eta esatea euneko 50 dela gauza bera da, ¿vale? Orduan, erabili alditugu hamartarrak, zatikiak edo portzentaiak, ¿vale? Probabilitatea neurtzeko. Bueno, probabilitatea hori bai gogoratu behar duzuela, probabilitatea 0 eta 1 zenbakien artean egongo dela, ¿vale? Bien, jarraituko dugu. Gertaerak batera ezinak badira, ¿vale? Guztien batura izango da batzea probabilitate bakoitza. Adibidez, dado bat botatzen dudanean, zer atera dut? 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Vale? Botatzen dudanean behin, ezin dira atera momentu berean 2 zenbaki. Vale? Orduan, gertaerak batera ezinak dira. Orduan, guztien probabilitatea izango da guztien bakoitzaren probabilitatearen batura, ¿vale? Probabilitatea de sacar 1, probabilitatea de sacar 2, probabilitatea de sacar 3, de sacar 4, de sacar 5 y de sacar 6, ¿vale? Orduan, prozeduraren edo gertaera osoaren probabilitatea izango da guztien batura. Zergatik, 2 eta 3 adibidez aldi berean atera ezin direlako, bale? Oso ondo. Bale. Orain, hurrengoa. Bale, handituko dut, pizka bat, bale. Hurrengoa da, hau, bueno, A gertaeraren probabilitatea plus osagarriaren probabilitatea bat izan behar da, bale? Adibidez, hemen, ze adibide jarri aldut, pues, dado bat botatzean, bikoitia ateratzea eta bakoitia ateratzea. Bikoitia ateratzearen probabilitatea bakoitiaren osagarria da, bale? Orduan, bien artean, bat probabilitatea eman behar dute. Vale? Ze dira posibilitate bakarrak, bikoitia edo bakoitia izatea. Vale? Orduan, bien artean, probabilitatea euneko euna da. Vale? Bien, hurrengoa. Ez badaukat elementorik, probabilitatea da 0. Vale? Orduan, gertaera ezinezkoa izango da. Adibidez, 2 dado botatzean, puntuazioen batura bat izatea. Hori ezinezkoa da. Vale? Orduan, probabilitatea izango da 0. Ados? Vale. Eta gero, bukatzeko. 2 gertaera osagarriak badira, vale? Osagarriak badira, esan nahi du, haien artean elementorik komunak daudela. Vale? Hai elementos komunes haien artean. Vale? Orduan, haien arteko batura izango da baten probabilitatea plus bestearen probabilitatea eta kendu behar dugu haien arteko ebakidura. Vale? Eta hori, ulertuko duzue oso ondo adibide batean. Adibidez, nik ateratzen dut karta bat, imagina ezazue kartak espainiarrak direla, vale? Orduan, ateratzen dut karta bat, multzo batetik, eta esaten didate kalkulatzeko errege edo urre izatearen probabilitatea, vale? Orduan, errege edo urre izatearen probabilitatea izango da erregea izatearena plus urrea izatearena, baina kendu behar dut gutun bat bietan dagoena, errepikatzen dena, eta da errege urrea. Vale? Ze ez badut kentzen, zenbatzen ari naiz birritan. Vale?
Orduan, idatziko dut, itxaron, idatziko dut hemen. Bale, imagina ezazue, eskatzen didatela kalkulatzeko probabilitatea errege edo urre izatearen probabilitatea. Hori izango da, erregearen probabilitatea plus urrearen probabilitatea, baina kendu behar dut errege eta urrezkoa dena, bale? Ze bestela zenbatzen ari naiz bi aldiz, bale? Orduan, errege izatearen probabilitatea izango da 4/50, bale? 40 karta daude eta errege dira 4. Urrezkoak dira 10, bale? Orduan 40 kartak daude eta horietatik 10 dira urrezkoak. Eta kendu behar dut errege eta urrezkoa dena. Karta bat, zati, 40, bale? Orduan hau da 13/40 probabilitatea, bale? Orduan, kasu honetan, zer ikusi behar dut? Ikusi behar dut ia bi gertaeraren arteko zeozer komun dagoen, bale? Eta zeozer komun badago, kendu behar dut. Ados? Bale, ba. Pues venga, hurrengo bideoan beste probabilitate gehiago kalkulatzen hasiko gara, bale? Venga, aurrerantz. Eskerrik asko entzutagatik.